www.radiogoccia.info. Gaur elkartu gara hemen Espainiako delegaritzaren aurrean salatzeko jasotzen ari ditugun isun politiko guztiak. Azken urtetan jaso dira isun politiko pila bat, mozal legea ezarri zenetik areta gehiago, ze gaur egun identifikaziorik gabe, argazkirik gabe eta bakarrik Guardia Zibilaren hitzarekin, ba isuna jasotzen dira, bueno, pues beraiek nahi duten moduan. 23 pertsonek jaso zituzten 32 isun Ekaina eta maiatzen egin ziren mobilizazio baten batzuengatik, eta berriz ere aurten urtea bukatu baino lehen berriz ere jaso ditugu isunak mobilizazio berdinengatik. Eta haren iritsi da izatera 21.000 euroko kantitatea, osea que da itogarria, argi dago nahi dutena dela, ba jendea etxean geldi egotea eta beraien eskubideengatik ez borrokatzea, eta hori ba isunen taldetik jarraituko dugula borrokan eta laguntza eta babesa eskainiz ba lanean edo bere ideiengatik borrokatzen duen orori. Elkartasuna ez da delitua, isun politikorik ez,